elkarrezketa beharaskuratzen goatzela, ez? Oraindik ere badauzkagu tentsioak eta badauzkagu esaten da mazela motxilak, ez? Ez dakit nola dira ez hori, baina ez. Bizkar gainean badauzkagu oraindik ere norberak bere kontuak, baina harremanean pixkanaka normalizazio baten sartzea oso ona da, ze horrek eramango gaitu denborarekin pixkat gehiago gure politikoki dauzkagun desberdintasun horiek bideratzera, ez? Aki dugu mailan da Euskal Herri ikuspegitik oro har egonda, elkarlan baten hasiera eta hori Gipuzkoan oraindik ere ez dugu hasi. Orduan errazagoa daukagu, baina oraindik lan asko daukagu egiteko. Guk hauteskunde ondoren eta hauteskunde aurretik ere Gipuzkoar gizarteari eman genion hitza hori bete egin dugu. Guk esaten genuen Gipuzkoak behar zituela azpiegitura batzuk, beste erraustegia, baina beste batzuk ere behar dituela hondakinen inguruan daukagun utxune nabarmen hori gainditzeko eta konponbide bat eskaintzeko, eta hori egin dugu. Orain, justu gaude, prozesu horren eta eraikuntza horren amaieran. Uda partean dagoeneko ja martxan edukiko dugu Zubietako azpiegitura guztiena, errauste planta eta beste guztiak. Eta beraz, gure partetik behintzat, ekintzen ikuspegitik edo guk egin beharrekoak egin ditugu, eta beste bada hortik aurrera sortzen den egoerak ze ate zabaltzen dituen, ze aukerak zabaltzen dituen, pixkanaka adostasunetara iristeko, ez. Hor oso prozesu korapilatxo izan da, gatazkatxo izan da, eta nik uste dut pixkanaka hori bideratzen joan barra gaukagula. Nik uste dut baita ere gure herriak, Gipuzkoak, gizarteak behar duela baita ere zenbait kapitulu gaindituen behar ditu, ez. Batzu gainditu ditugu, beste batzu gainditzen joan barra gaukagu, bestela ibiltzen gara jiragueltan kontu berdinen inguruan, eta ez dugu aurrera egiten. Beraz, kasu honetan, nik badakit badagoela gizarte ikuspegitik, politiko ikuspegitik, ikuspegi batzuk kontra egiten dutela, gure posizioaren kontra egiten dutela, eta nik hori errespetatu egiten dut, baina guk berriro diot jasoko nuen gizartearen hiritarrek gehienen babesa konponbidea eskaintzeko eta hori egin dugu. Ez da, hemendik aurrera, nik uste dut malgutasunez heldu behar diogula etortzen diren egoera berri guztioi. Nik uste dut erabakitzeko eskubidearen enfoke hori gure alderdi osoaren adela. Aspalditik gainera behar natuta daukaguna. Beste bada, erabakitzeko eskubide hori aurrera ateratzeko zein dan bidea. Ze bide daukagun eta zein ikusten dugun dela bideragarriena edo egokiena. Nagusiki, azkeneko Hondarribiko alkatearen ikusi den bezala bizikidetza arazo badagoela. Eta gure ardura da bizikidetza auzi hori, kontu hori bideratzen joatea. Orduan, guk urratsak egin ditugu, hemendik aurrera egingo ditugu baita ere, eta ni ziur nago eragile diferenteek euren ekarpena egiten badute eta borondate ona hartzen badute urratsak egingo ditugula. Une honetan daukagun egoera da, zuk esan zenuen bezala, etena oso importantea da. Egon ziren gainera zenbait gertakari guztiz onartezinak, plastiko bentzen inguruan, irainan inguruan, hor nik uste dut gaur egun Gipuzkoako gizarteak horrelakorik ez duela onartzen. Baina egia da baita ere, egin behar dukogula alegin importante bat guztiok, bizikidetza berreskuratzeko Hondarribian eta Irunen. Eta esan baita ere, bertako herritarrak egin behar dutela ekarpen nagusia. Hori da niretzako bintzat hausnarketa importanteena. Guk egin dezakeguna da lagundu, usaiatuko gara erakunde ez dela hortan laguntzen, eta dio da bezala badaukagu bizikidetza zuzendaritza bat, bera lanean ari da, modu diskretuan. Euskaraldia izan da, seguronez, euskarak azkeneko urte luzetan, hamarkadetan esango nuke izan duen berririk politena eta berririk garrantzitsuena. Denak genuen hautan, euskalgintza behin eta berri esaten nuen, esaten zuen markatu, euskarak bizi zuela une honetan, da bizi duela bide gurutze bat, eta urrats berriak eman behar genituela batik bat erabileraren ikuspegitik, ez. Eta hor, bizi dugu, nire ustez bintzat esan daiteke krisi momentua bizi dugula, krisia beti dituzte aspektu positiboak eta negatiboak. Kasu honetan, negatiboa dena da, euskararen erabilera kalean, batik bat nerabeen artean, eta hor, ez di joala gunaia ina aurrera, eta hor geldotze, erritmoaren geldotze bat antzematen zen, ez. Nik uste dut Euskaraldiak egin duela mugimendu bat erabileraren alde,
Eta niretzako garrantzitsuena izan da, pixka bat, euskararen, euskara menderatzen ez dutenen parte hartzea, bermatzeko mugimendu oso inteligentea izan dela. Alegia, hartzaile moduan, ez, belarri pres moduan egoteko preste egondela jende asko, eta horrek euskal hiztunei eta ahobiziei ba, aukera berriak zabaldu dizkigula. Eta nik uste dut hori, azken hamarkadu askotan bizi ez dugun egoera bat izan dela, fase berri batean sartuko gaitu, guretzako eta niretzako oso importantea da jarraipen bat ematea guzti horri.